Atzalde hon danoi eta ongi etorri. Gaurko berez memorien hastin hasieri emango dio, gero Javi Butzesek pixkat detaile gehiago azalduko bez, aste honetan antolauta azken hitzaldi eta ekitaldiei. Eta batiz batez, Bilerko egunen bueltan, 1928ko irailin berezile dalako, Azpeiti memorientzako. Azken fin egun hortan tropa frankistak zartu zilako Azpeitire eta dagoeneko ez, bai egun hortan eta horretik ere, hainbat azpeitiarrak aldein berri zentzeben ez, gure herritiken, Gipuzkotik zatozten albiste batzui kaso inez. Eta pixketez, hitzaldi hauek eta ekitaldi hauek antola ditugu Azpeitiko dala, baina nola ez Arantzadin laguntzakin. Ja, badamazkigu 10 urte gehiago elkarrekin lanien. Beti errekalkatzen deuna ez, baina ez zintzaiguna astu ez, egile justizia eta erreparazioen sinisten deulako. Sinisten deulako ez, giza eskubideen urraketan ikertu inberdila, baina ez hori bakarrik egite jakin behar dela. Eta beraz ez, hortan lanin segitzeko prestutazune dakeu. Azkeneko hilabetean ez di momentu erresak izan, ez da Arantzadintzako ere, beraz oztopo batzuk izan ditugu, baina gure aldetik enez, prestutasun oso lanin jarraitzeko sinisten duelako ez, egiten nahi gani bilbidie dela zuzena, eta ez, herritarrak eskatzen digutelako ez, herri honen historiei izenak jartzeko. Eta nire aldetik, hoxe eskerrak eman Arantzadiri eta bereziki Javi Butzesi ez, azken urte hauetan albun eduki duelako eta pixketea izen dalako ez, gai hauetan aholkatzen diguna eta laguntzen diguna, eta gaurko bereziki eskerrak eman baita ere, Patxiri, Azpeitiraino etortzeatik, hitzaldi hau eskaintzeatik, eta nire aldetik ez, Javi dimagoio hitze eta beha pixket gehiago azaldeko, azte honetan zen olako ekitaldiek eta antolaute azken. Azalde hon, lehen egitean eskerra matea, hori izan dut bezala, urte asko dara magulaia lan egiten memoria berreskuratzen Azpeitin eta konfiantza jartzeagatik eskerra eman nahi dut. Urte hauetan gauza asko egin ditugu, liburuak, omenaldiak, ekitaldiak, hitzaldiak. Bai, gerra eta gerra ostekoari buruzko ekintzak, baita ere azken hamarkadako biolentziari buruzko liburuak, ekintzak, hitzaldiak eta ez. Orduan, gu jarraituko dugu lan egiten, hori da gure asmoa, jarraitzea, bai Azpeitin, bai hainbeste tokitan. Sinisten dugulako, beharrezkoa dalako, jakitea zer gertatu den, egia hori bilatzea, gu plano horretan gaude, ez gaude beste planotan. Gu laguntzen dugu jakiteko zer gertatu den gure herrietan gerratik arregun arte, eta hor jarraitzen dugu. Aurten prestatu duguna da, aste bat bi hitzaldiekin, gaur daukagu Patxi, oain aurkezpena egingo dut. Gero asteazkena egongo da Jone Zuloaga, emakumeen kontra represioari buruz hitz egingo du, eta ostiralean bisitak gidatu bat egingo dugu, badakizue Loiolan inauguratu zen oroimen leku bat, gogoratzeko jakiteko zer gertatu zen Loiolan, hori izan zen gudariren kuartel nagusia hasi zenean gerra, kuartel nazionalistak hor elkartu ziren, fasismoaren kontra borrokatzeko, eta egin genuen bere momentuan ekitaldi bat, liburu bat, eta aurten egin genuen udalarekin egin genuen oroimen leku bat, hor daude bi kaseta, bat bihurtu da oroimen leku baten, ez? Bere momentuan aurkezpena edo izan zen pixka xumea, gauzak zeuden pixka mugituta, uste dut hain da momentuak ezagutzeko ondo zer dagoen hor, ez? Eta gaur gaurko hitzaldia, gaur daukagu Patxi Barzabal, Aztuen oroimenen elkarteko kide bat da, Markinaldeko memoria historikoa berreskuratu duen elkarte bada, eta hauek egin dute egiten ari dira lan asko, eta nik uste azpimarratu behar dela, eta ni batez ere aitzakia da, berak esplikatuko dugu zer egiten duten azken urtetan, baita ere ze lotura daukan gure beraien lana Azpeiti edo Azpeitiko komandantziarekin, baina batez ere guretzako importantea zen edo gure ideia zen aprobetxatzea azpimarratzeko ze importantea den
elkarteen lana, ez? Elkarteen lana, porque, claro, hemen Azpeitia hainbat herrietan, ez bakarrik Arantzadi, baina beste oroimen elkarteak ze lana egiten duten, herrian sortzen diren lana ze importantea den ezagutzeko ze gertatu den gure herrietan, eta gero etortzen dira erakundeak, goiko erakundeak babesa emateko oso importantea da, bai, oso importantea da erakundeen babes ekonomiko hori eta egiten duten gauzak. Nik Andaluzerra esanez, Andaluziakoa naiz eta horrez daude babesi ekonomikorik, nik uste dut importantea dela. Baina batez ere, lan hauek guztiak ateratzen dira azpitik, beti. Gizartetik, herritik ateratzen dira. Eta nik uste dut aitzaki hona da, ezagutzeko ze egiten da nahi beste herritan, bai Makinaldekoa, bai Azpeitin, bai beste lekutan, ez? Eta besterik ez, nik uste dut jazure txanda izango da. Bai, eskerrik asko. Vale, eskerrik asko. Bai. Bueno, atzaldeon, entzuten da. Ez na, ni gaur Santageda kantetan juteko moduen, baina lehin dugunaz, neure agotze da, honegaz, aurra aurkezpentsu bat eitzen. Sarreri zapustu uste Nagorek eta Jabik, eskerrak emominotzen bai, euroko esan da moduen. Da bromak aparte, gaurko aurkezpen hau, hitzaldi hau edo danalako hau, pentsetot, segidu bidan bide horren refleju edala ez da. Hamen da ordezkari, diferentiek, alkatiek, legebiltzarkidiek, elkartiek profesionalak, herritxarrak, gu bai, elkarte moduen. Atzen baten mapa hori izinbizteku da memoria historikue berreskuratzeko, memoria oso eta kolektibo horri inderramoteko, ez? Bata besti barik, ez duguleko inoz hementako erreparazio baterako bideo topoko. Azpeitxire tortik guztu da, Azpeitxire torri garenetan eiz esan gauza oso interesantik ikusi eguz. Hau dano, preparetan ibili garenien akordagoa, oindalo urte batzuk, bakea gugandik azten da beste olako jardunaldi batzuk egin duzen egon ziren eta UEU, eta Azpeitiko udala, eta bai. Eta oso izenburu honak izen ziren, eta oso jende, oso hitzaldi interesantik, egon ziren aportazio interesantik, eta benetan lema oso importanti da. Eta benetako reparazio baterako, lokaletik, individualetik, kolektiborako bide hori oso interesanti da. Beste barik, gaur normalien, gu elkarte moduen, gaixe jorratzen dugu, edo gure gauzatxo egiten dugu, eta gai bat azaltzegu, eta zozten nien, etorre aurkestea zuen ibilbidie, ez dakit, da pizkate raru da. Ordu ningu gaur aleginduko naz gauza bixen arteko mix bat eitzen, ez? Zer egin dugunetik aparte, gauza batzuk kontetan. Ia, ondo dabilen. Bueno, hasi orduko, ni gaur hemen, eta gaur nire toketate berbaitxia, baina nire inguruen, edo hobeto esan da, elkartean inguru jente askoa, bai, gaur hemen dago, bai, laguntzen edo elkarteko kide dien jente asko, beste asko eta asko barik ezingo genke jaso guzen testigantzan, ezingo genke etxetara llegau, ezingo genke informazio bat eskuratu orduan. Bueno, ez dakit, zare barik eta militantzia barik eta movimento hori barik ez dugu erekitzen ez, eta oso importanti da hori gutzako. Bueno, zetan gabiz gu, zer nahi guen, testigantza norbanako lekukotza o testigantza horren bitxartez, egi horri leku egin, landutako gaixek eta testigantzen arteko uztarketa horrek edo dokumentazioekin pixka bat ikertu, egi hori argitu eta transmisio ariketak egin, hitzaldiz bidez, ibilbideen bidez, edo donalako ez. Hainbat ekitaldi behin dugu, ze askotan ikusi dugu aurreko generazioetan bai, entzun dezala, baina lan zan, da pasau zan, da ez da izaren zan, baina derri horrezku dela, merezidamen nahi, merezitzeko rekonozimendu eta omenaldi itxi ez. Eta nondi gatoz gu, edo zer gara gu, nor gara gu, bueno, bau da, pixkat, ibilbide personal edo egoera personal batzuetatik kolektibora indeko, hori, ibilbide bat. Nik neko esan kuriosidea batzuk,
etxetik amamari entzuten notuzenak eta ulertzen ez nabenak, beste elkarteko kide batzuk be, bueno, euron terrenuetan ametralladore etxe batzuk egu esan, etxien entzuten gauzak. Orduan erabaki ez duen pixkat, gauza personal horretatik beste forma bat emon bigentzela eta hortik elkarte modun registrau ginen, 2011 inguru horretan, eta helburu holan nagusi moduen daukau, ez dakigu nos lortuko dugun. Batzen dugun dana gure eraginguneko liburutegizitan lagati hartu dugun moduen, herritxarra intregetie, nahi dabenak jasoteko ez. Zetan gabiz, datu batzuk, gu hori izaten dute militante edo herri mugimendu moduen gabiz, hemen daz profesionalak, hau itxen dabenak fundamentos, baina azken baten antzeko biharra itxen dugu ez. Dokumentazio personalak edo, artxibuek konsultau, bai, registro zibilek, artxibo militarrak, foru agiritegisek eta aldan dana, oporretan, eta permiso dukagunien eta aldogunien. Batez be, hori, lehen dutena, batu, kontrastau eta zabaltzeko. Momentu honetan, datuek, hartu margen derrorre bateaz, baina, mile eriotza inguru daukeuz konsultaute eta jasota, eta alegintzen gabe bai, pixkat esanguratsuena dana edo holan monako antzeko mapakin eta hau egunien bitxartez zabaltzen ez. Hau egunien daukezue, hemen dauzan, hor dauzan rekorrido batzuk, ibilbide batzuk, markautuaz oin arte ipini guzen panel informatibuek, hor morabaz, ez da ikusten hemen ez, kursori? Hor morabaz dauzan leku izedek ez bombardeuteko eraikinek, fosak, fosa komunek desobiratute dauzenak, desobiratu barik dauezenak, danak sartzeguz eta publiko induguz. Hemen be, arritxute gatu ginen, haintzan ezen arrok ezabanien, Bizkaixen ez dela esumar ziniorik egingo, ez dauela fosarik egingo, egongo. Hor dugu ez biztaran, eguzu konsultau, zer dauen sumaute eta zer dauen eitxeko. Eta hau, holan horretik, arantzari ditxostena pasauteko, arantzari baukez txostenak, errepasaute daz, eta aldanien engo die, batzuk ezin diein, lokalizazio zehatzik ez dugulako, ez dalako desobiraketa baterako ezin dalako zan, ez sala honetan onako espazio baten egongo da, aldaniketan konkretuena izen bide balako, beste batzuk eraikinen azpixen dauzelako, eta barra ez da. Hau izango litzake pixka gure eragingu ni, horrek ustezu esan marra berde batzuk horrek, ibilbide antzeko batzuk die, batzuk markaute daz seinaliekin, beste batzuk ez. Hildeko lekuek, memoria lekupe badaz, panelak eta ipintxeko lekuek, eta gero horre esera, mendebalde erutz, hainbeste punto dukuzu ez horre morauek eta urdinek, eta bi hori izango litzake pixka munitxibarrez, hor behin ginduleko gure ekarpena, eta hau nahi guzu konsulta eta konbonduko zue gure web horrexen. Beste datu batzuk, testigantza digutzako gure altxorra ez. 260 edo gehiago likez. Eta nahi bizkat jaiotze datekin hartutako kontrastatuko datuk ez. Hamarkadaka ze testigantza daukagu zen jasota, herrixek, bai jaiotzez edo beste moteon bate gaitxik kanpora bizienak, edo ez dakit nondik ez hauzko etorri mesez grabetan nire amama ez dakit nun bizi da, bai, kustozue, azken nile harti baitxik baino, asko bezabalau mobitu garela, ez. Eta bizkat, testigantzen alako radiografia bat egin ezkero, honako grafika bat urtetan dugu. Kustozue, 36-tik atzera egin ezkero, geixenak hor kokatzen diela, ez? Eta horrek, motosku gutzako nahiko posgarrixe da, 26-en jasotako 21 pertsonaren testigantzak dauko zelako eta 26-en
urte batzuk behuk esan, oza, 26 jaixotako egia urte batzuk behuk esan, ez? Ordu, bueno, horra llegauga, 75. urte hurren, hien edo hasi ginen gu pixkate, ez, hau da, nahu lantzen, eta 75 urte jabadi batzuk pertsonen osasune eta memorixe ondo goteko. Baina, bueno, nahiko esanguratzue behintzantzen jaku hori. Testigantza gaixenak egongo di 2011, 12, 13, 14 urte horretan hartute pandemian arte. Pandemian da hor eten handi bat, jente neusixaz oso delikau bezalako momentu horretan etxera jutie edo egoitzetara, zer esanik ez. Baina, bueno, nahiko posigaz einal izan dugunaz, oin ja oso gatxada, ez, garai horretako jentie ondo osasunez topetie, eta pixkat ja, urrengo belanaldizekin gabiz beste informazio batzuk kontrastetan. Testigantza horren artien, gudari eta miliziano batzuk ezautzeko suerte dukiegu. Batzuk gure sonaldekoek eta beste batzuk dauezan lekure jun eta grabazio egin duguz batez be ulertzeko ze pasau dan gure inguruen ibili badie edo lan, ezta? Orduen, lehenengo lau honek die pixkat lehartio edo inguru horretakoek, rosa edo, kolore horraz pintxote duzenak, Jose Mari Izagirre, Zigortza Bolibarkoe, Sabino Gabiola, Amorotokue, Jesus Erkiaga Lekeitxarra eta Jose Andres Azpiri zeriko plazako lakue, Markinarra. Orduan, horrek izen die, holan osasunez, gure zonaldien, entreviste izen aldo guzunek. Bestie gordoko zuzenak, gure inguruen ibiltzeko dik izenak. Eta ikusten da, pixkat, ez dakitzen lan izan, gudari mito hori, pixkat gure ingurukoek beste modu baten bizibela, eta hor behien dago izan beste horrek bai kontzientzia politiko beste modu baten bizibela garri eta relatu be diferentie da. Bideo batzuk ekarritxoaz, orduan lehen dukuna, espadi ondo entzuten edo abixau, bale? Volumenak eta bajatzeko. Eta ikusten? Beste ikusten, ez? Jose Andres Azpiri da Boga konpainiako itxasaldeko bataila bertzaleko gudarixe. Pixkate bera plazakolatik, marketik, marketa berritxo artetik Lekeitxora juntzan eta Lekeitxotik Bilbora. Bilbon Mexikotik ekarritzeko arma batzuk hartu zituen eta hartu emotze zan eta frentera bai, ordu nia. Katu lehentzai jaurrasi punta torrezen agerri, otubria lauen. Torrezen katu lehentzai torrezen zan, ezakin nozarte, ni gerra juntzen da. Baina, esat nabe aprila arte horrean. Ni lehenengo bogagoa markina urtenan. Bogagoan, itxosalden, edo ez bogagoan. Itxosalden batalio izan da. Gero, otubri jungin horrago, setiembri jungin, noviembri junginen bueltan hori, latzineko baten, eta gero Lekeitxora, eta orduan zen gure batalio itxosalden. Horra, goitzi erazin bagatu, goitzin gatu zin. Etorrezin horra, debaldetik etorrezin. Franco, Reketi. Ondarro hartu duen, berritxu okupago, mehatza itxie berritxu. Jungin, 20 gozin. 20 gozin, goziko bostan haide. Orduan egunin, Frenti González de Polauta harutze, anandiko partik egon zan. Egon ginen, anon biantxo miren hori ginen, esoskuen zertu, edo gibili gela eta ginen punta non ginen, kompaini bat, bogago. Punta, nakarriko puntan, erratolota gani. Agon zan libre, nahi haruz, nahi honuz. Egon guztin, iluntzin hartu ondo posible, iluntzin karrinez, Azpiri zartzen, aurren ibilian eta neu iluntzin hartu nahi gaiak emabezek hartu, posileen. Ez dakiu, bat bezan torri ara. Zeiru, nahi bajatu, zei ben, ez dakiu, guguntan onginen,
libre behar zuen da alantzuki behar. Ba, nik bakarri daude, akarrain handiko baldin, gero topagoela bat hildeku. Beste, asko hiltzeko, ezin nondio kompainia egin. Ordu nondio, sozialiste zautik eguzan horre parbetu. Geguinen nago parbetu, kompaini, geu bat alien nago. Ba, gustoso ez da, jugu ginen da, geu. Antxe, lehen duk eta bueno. Usabiaga, hau, hau, ez dakit, tipo berez izan. Rosa Luxemburgoko miliziano izan eta bueno, honen rekorrido interesanti da, sartzen mazari YouTubeen edo gure zeretan. Eta ekarri egin duen markina. Iñaki Gaina eta Bixek emo benitzaldi bat Guagon kulturgunien, eta gero bazkaldu egin genuen, kriston osasun euken, eta zan, inkombustible, deitzutzen, eske holako zan. Eta, zan, nahi zu june ikusta bazkalostien nuni bilizin, bai. Eta, a ber, behitxuen, bideo moz bada. ¿Esto qué era? Esto era el balneario Urberoaga do Villa, donde estaba el batallón de Rosa Luxemburgo, cuyo comandante era de Irún, Cristóbal Arrandonea, y aquí estábamos acuartelados, en plan un poco de repuesto, de reserva, y de aquí salíamos a pie todas las mañanas un grupo de gente, de soldados con fusil, me parece que se daba algún fusil ametrallador. Íbamos a Marquina y de Marquina hacia el Calamúa. No me acuerdo más que era una carretera, íbamos en fila india, porque había siempre temor a que disparasen de algún caserío por ahí, y llegamos hacia el Calamúa, allí había unos parapetos con sacos de tierra, de arena, y bueno, y allí estábamos todo el día, hasta que llegaba el relevo al día siguiente o a los 2 días, y volvíamos aquí a pasear. Y aquí nosotros era un poco en plan de descanso y de reserva, vamos. Pues hombre, recuerdo de mi juventud, que tenía todo 19, 20 años. Hoy yo tengo 95. Y a los 20 años pues soñabas con salir a descargar una vuelta por ahí. Estábamos en guerra, podían matarte en cualquier momento y hombre, hubiesen gozado un poco de la vida. Y solíamos ir a Marquina a bebernos una cerveza. Y sí. Y pues, yo solía ir, casi siempre iba acompañado del capitán de mi... Bueno, aquí esto estaba dirigido por Cristóbal Arrandonea, de Irún. Y este me encargó, me acuerdo que estuve en la casa esta de aquí o de aquella. Habló conmigo y dice, Marcelo, mira, aquí tienes que sacar un periódico. Arréglate como quieras. 7 de la mañana por ahí. ¿Ibais a? Yo no recuerdo el Calamúa. No recuerdo si era... Pasábamos por el lado de Marquina. Yo sé que en Marquina cogíamos una carretera en recta, porque íbamos en fila india y por ahí cerca había peligro de que los caseríos hubiesen fascistas. ¿Y cuándo? Marquina, vamos, del balneario, el balneario a Marquina y de Marquina aquí. ¿Y dónde estamos ahora? Ahora estamos en Echeverría. Echeverría, que era, en cierta manera, veníamos a parar el paso del Calamúa hacia adelante, pensando que el enemigo bajaba el Calamúa y atacaba hacia Marquina, eso supongo yo, porque nosotros hacíamos el frente no con en plan de ofensivo, sino en plan completamente defensivo, de defender esta zona del avance de las tropas que estaban en el Calamúa. Bien, han pasado 75 años, pero reconoces... Sí, la zona es clavada además, es clavadísima. Todas esas casas no existían, ojo, todo esto de aquí no existía. ¿Y vosotros a dónde subíais? Ahí arriba pues era un pinar y había más o menos pinos, y ya este otro pinar. No, aquí no había pinar, ese pinar es nuevo, tío. Sí. Yo creo que aquí, en esta zona de aquí. Porque lo que sé es que nos decían, estamos enfrente del Calamúa. Estamos enfrente del Calamúa, 100 veces nos decían. Es que tener cuidado porque el enemigo viene de ahí enfrente. Sí. Y ese va a avanzar hacia Bilbao, quiere mandar por aquí. Entonces hay que pararle los pies aquí. Sí. Eso es lo que decía. Y no me saques de ahí porque es lo único que oía. Lo único que oía.
Este cruce ni siquiera creo que estaba, ¿eh? No, esto es de la fábrica. ¿Y ahí en esa posición donde subíais, teníais alguna trinchera y algo? No, trincheras, cavadas. Cavadas y con sacos terreros. Sacos terreros y trincheras, no había más. O sea, es ahí mismo. Ahí mismo, sí. Ahí arriba. Pero muy elementales también las trincheras, ¿eh? Ya, Y yo las he visto luego en algunos sitios y no se parecía de nada. ya. Cavar una fosa de 1,5 metros por medio metro de ancho que cabía justamente el agujero, con unos sacos por delante. Es lo que se había. Y había un caserío que a lo mejor es aquel de allí, que nosotros lo tenía el caserío delante de las trincheras, enfrente. Sí, ya te va a llevar, ya sé cuál es. No sé cuál es, pero enfrente de las trincheras estaba un caserío que cuando intuíamos que no estaba el enemigo, íbamos allí y nos daban talos con leche. Oye, pues tenía fama de darse unos talos estupendos. Nos hinchábamos de comer talos. Claro. En un caserío que estaba enfrente de uno de estos dos montes. Bueno, holan da. Osea, hor ez dakit ezautzu zuen lekue, baina hor laino artien kalamua zautuko zu, ez? Ibargoi barra artien. Bueno, honezien, honedi ezautu gunduzunak. Eta, ebera, ondo bintxoten. Bueno, bizkate urte hurren egun honetan sartu zien azpetxire bai, ez? Aile gauzien. Bizkate egun horrei erreferentzixe egin nahirik edo, hau da Urberuagako bainuetxe balneari xue lehen aipatzen da bena, hemen egon ziren Rosa Luxemburgo, CNT, eta luze egon egin mila historia daskontetako, eta hemen euren arteko tirabirak eta gauzak, eta egon ziren. Bueno, hau da leku hori, eta mendipe arutz junzien, edo Gipuzkoetik erretiradan arutz junzien, ordaz testigantza batzuk Mañul Mendizabalen liburuen, peli edo erdoizak esaten dau zelan ondarretatik eskapau eta Urberuagara pasau zeien, sasetak, zuek hemen argitaratuko liburu ederra horretan esaten dago, bueno, alden bigu hemendik, eta Saturraren erutz goiez. Eta di egun horretan, ez? Hemendik alde itzen dabe eta gure inguru horretara datoz. Peli erdoiza berriro esaten dau Urberuaga, ez? Urberuagara doiez Donostitxik edo Gipuzkoetik eta gero Lekeitxoran barriro horri organizau eta posizio barrizek edo frente horri zituetako. Eta hemen beste aipamen bat behien, zelan irailan hogeizen, ez? Azpetxin fasista sartu zienekue. Eta handik aurrera gero, hori Lekeitxo eta Saturran inguru horretan kokatu zituen kartelak, ezta. Zer pasen zuen, atzera, gure ingurure aileuzien baliada hobe okupaute gero, eta Elgoi barrera aileuzien, eta pixamonien, ez? Amendi pixamonien. Hemen, ikusten zuen argazki sekuentzia oso interesantidaz ikusten di fascista zelan kainoiekin Elgoibarko Sarrea Kruzetik San Miguel erutz, ezautu San Miguel bai ez? San Miguelko gainerutz tiro itzen daben. Ikustu hemen zelan kebola bat dauen sekuentzia horretan, kainonazo bat edo batzu botate ditu, ikustu zuen kebola hau. Ez da ikusten den, hemen diko da retratuen. Hori da kainonazo baten, eske mototzen da hemen, baina ez da marketan hor, ez? Eskumerengo erretratuen horren kebola bat ikusten da, horre kainonazo bat errementute. Itxi gora bera leku horretan gero agertuko desobiraketa bat edo hobi bat eguen eta larri izati da hori dela ez, baina bueno, egun hauetan hildako miliziano bat eguen enterraute. Eta erretratuen eskerretara marka bada hor eta hor baserri bat da. Konfunditzen espana, oin 10 minutzuko bideoa da, igual pixka luzi da, baina oingo emakumenen testigantza baserri horretako da. Eta oso politxo, detaile asko egin kontetan dau, berak inguru hortan bizi zemana. Akortaz, ezagunik edo? Ezagunak, ez nahi zuen jauratzen, ezagunik eta zenidei bazen zuen nien, eroki berko jendia, asko, handrak eta uniek etxiek milditu, eta gizon asko ez azoikuek,
da Ibartik etorri zirenak eta danak. Eta zan bilurra ematekua. Kamioiak eta aurrera. Eta esate ziren orduen ere, mordu esatu zela, da emakumeak biolatzen zituela, eta bueno, bilor pixkat bazagoen. Baina pentsatzen duen, kamioiak pasau ziren moduen, eurek ere pasako zirela, kamiotik, eta ezakula ezer pasauko etxien gaur noi. Baina, beste kaldera izan. Orduenen... Errebarren sartu eta handikan. Noiz sartu ziren Errebarren, zer fetxatu? Hogeta bisa. Hogeta bisa. Eta gero bisa honian, Garaten menditxartu zaben, 11 gadien, nazi zen tiroteua. Eta Belarretako etxaburuan, Iruiturrerako bidea, bete zan, Republikako egin. Oseak, bizen bitxartien gaur, adarrai batik nazionalak, eta orduan gorrexak ez zuen beste gadikoa, gorrexak beste gadia. Baina, hane lehen esan du Atorbakoa, bikin azteten azten. Belartondo, hane mota gainien eta han Belartondon miliziano edo... Belartondon, milizian gizonezko bat, erdu berti bototako kainonazo batekin. Eta gure etxera bota, zerik bombarik eta ez kainonazorik. Baina gago hartan izan beriurgarria. Ametralladorakin, kanpoko bati edan absolutela ziren. Gero aizta hori zelan faltazakun, etorrezakun ausotiko tia bat, jakitzera etxera etorri zan ala ez. Eta azizanian tirotegua, gabe arte onzan gure etxian, eta gaba ailegu zanean, gure etxek esan zion ni lagundu guzut etxera. Baina etxetik urtuntan segidua, gainek aldeko bidian zerbuen gorrixok, republikanuok, pentezoen izpixia zabien moduan, deruen zaben Ibarrera. Oseak ez gerrixen aiztan nun zauan, eta ez gerrixen aitzen nun zauan. Eta gau hori izan zen, zigarda mendizia hartu zabena. Gau hori izan zigarda mendizia hartu zabena. Da zuen etxera zeina jau zen. Eta orduen gabian, zigarda mendizia hartu zaben gabian, gaurren zain, aiztar junzan, han bazarri batera, etorreko tezan batema laguntzera, zategan amazegoen mumiekin da geu bakarrik, zien agirik, eta zien agirik. Eta dako baten etorri ziren, itxoza benien gora, esan genduen, gaur ezko zinora ere egongo gara etxien zukadien. Eta gereko amardadik adien atiako zuen, rekete horrek, sargento bazan, 30 lagunekin, 30 raketekin, naparra ziren, euskaldunak erai batzuek, eta atiako zuen da, hasi ziren esaten, Viva España, eta guk esan egiten, Viva España eta Viva Rusia zer zan, ez gaitzen erderaz, lezera. Ya están aquí los rojos, aquí están los rojos, da. Aizta zarren eredaz, no? Aquí no están. Egon da zeuren gu hon eskinean, fraka da atzatxuran da, baina goixoan ez gero zer zegoen, goiko abizia zuetan, baina zukaldiak ez zegoen jor. Eta, sartu ziren, da, claro, ixo zaben, drindau bat, automobil drindau baten ondoren, 30 lagun ziren, irukaja munizioekin, da, akordo zegoen ixotzia da gure betxian zartu. Da, buelta guztian, zeuren kontra joen. Eta gure atxak ipen ezakazen koltsoiak beheko 3 lehiotan, baina eurek etorri ziren, ixozaren gora, eta peniztuen eurek koltsoiak lasizien tiroka. Eta buelta guztien zeuren kontra joen. Eta, irukaja munizio ezakazen bakarrikan. Eta behiurretan zeuren, nek da izan ez gino zen afuzilio. Lehenengo sartu zirenean, pentsatzen, etxia barruan betete hor zauta. Eta gero, buelta guztia sartu eta gu barruan. 30 rekete, irukaja munizio, eta gu 5 anai arbot. Txegarna falta zan da. Eta izan gaua bilorgarria. Apurtu zutuen bentanak, atiok etanak tiroka, baina Bixago goizena jo zanean, ez zegoen nirak horrik eguletan zer ere ez, eta bueno, pixkat tranquilo ginen.
Gau hortan esan ditutena, zierda mendiz hartu zen. Eta gero pentsatu zen, morkaiku hartzia. Ni hori mapa bazauken, eta behira zeuden, zituen espero duten lagunak, arno batetik urkari itxiken Samilera etortzia. Baina ezien ari hau. Eta buelta guztia zelan, hori kontraixo egin zelan zeuden, hori sargentua estu zeuden. Iruntzi aldera alde usien. Samilera alde usien egin, eta urrengo egune izan zen morkaiku hartu zabena. Morkaiku nintzen jende asko. Borbontarra ere, horregatik izaben kurrutxia, hil izan egin, gure zardan deixen gintzen, erritu gintzenan. Eta bagatzen zituen adarrak epini arbora adarrak, eta adarrak gainean bagatzen zituen egitakuek. Zoruen bera arrastaka, ego kamino eskinera. Eta araino onkartzen zituen automobilek eta erritu zituen Tolosara. Han, 30 egon zirenetatik nire aiztak oso geixenak ikusi zituen Tolosan. Aizta zelan erridu ziren baliakin itxien zauela. Kautxudiak endu zaben nigen bala zartzen barra. Markinako tia hori, etxien zauela baliak sartu zion. Eta bueno, beziak edo zuen. Tolosa guntzen nien, Tolosa erritu zituen erridutako eta hilitako edenak. Eta Tolosara guntzen nire aizta ere, zaharrena, beste aizta erridutako egin. Automobilien eroan zaben. Da ikusi zituen, morkaiku hartu zaben reketearek, ikusi zituen 6 o 7 zehan dina zaben. Orduan, ara iso zabenean mordu egin. Handikan egun batzuk dela, igual kalamuara hartu ziren nien, morkaiku hartu zaben nien, eta kalamuara hau, nire amak ezagixen haitean nuzan, eta aizta ere ez, da bilatu gehiu zen 3 gaztenok, nik 10 urtenak zen, nire 12 izagazan di baino zarruak eta aneia gaztioak 7 urtekin, orue bazarrera, tio batzuen etxera, jakitzera, han etezegun aitzea ero zeo zer. Eta etxetikan laster, aliago ginen urrengo goiko mendira, pagadi bat zegoen, eta pagadi hartan, azitza segidu ikuskendo hildako bat. Budare xeuzen dozala, ze pañalo bat zakan, eta ikurriñak ginen oso egin zakan, eta arbulari pini zauren izen apelido batzuek. Honi ez nahi zakurdatzen, orduan niko nituen igual gogo baina. Eta amak zela bilatu ginen zen jatekua egin, otarra baten jatekua egin, tio horren etxera, aurrera segidu genuen. Eta handikan, 50 metrora beste bat, da. Ez dakit, egintzen budari esan ala beste esan, ez dakit. Eta, gero, aurreratxoa, 3. Orduan, buelten genuen, 3 umiok, eta gure otarri horrekin etxera atzera txitxiga, amana. Eta zegen duen ez gu ez gehiago. Baina, handik egun batzu dela jungun jenean, ikusi genuen, hori lehenengo hildako enterratzen. Beste bisek ezkendu zen ikusi. Hori lehenengo enterratzen hori ikusten dut, ayuntamentuko guzien guzien, barranderu edero, ez da getxe, zuzen baina edo berko guztu zila. Izaben zulo handi bat inda zauken, eta ikusi duen zelan ekartzen arrastaka eta antzartu zen. Hora. Lehenengo bihoen duen hori, pañelo duen hori. Gero aurrera juminien beste bisek ezkendu zuen ikusi. Hare gehiuen da zeuren, nona baina zulo hartan aurre zartu zuen bakarriken. Akordatzen ez, urren urtian ere, han garua demasa hasi zen, aurre enterratu zen lekuen. Kuadrua bera enterratu zen markauta zeuen, eta demazu garua hasi zen. Gero areak garua, gero pinua sartu zeuen, eta aurre ez da genek agertu zen, ala esan, hori ez da getxe. Sekula ez duten zuen, ertela zabenik. Bueno, honako testigantzei esker lokalizetan die fosak, ez? Bueno, ez dakit ez dut zuen, Elgoibartik eta Urkareiko gainera, 3 kilometro daz, 3 eta 4 kilometro.
Bueno, 22-tik 25 artien, hor berak esan den moduen, gizton tirotzo eta gizton egurre honzan, eta hainbeti hildeko atu ziren. Gero ja, udaletxian aginduz, irailan 21 zen, San Migueletan, enterratu zituen, egu esan lekuen, ez? Bueno, hiru lau bideo pinikote segido, bale? Eta gero, zeneko mendik eskapau eta hurrengo egunetan pasautekue, bazelan gero frenti egonkortu arte, ez? Urrian lauen egonkortu arte, nahiko ondo kontetan dabe. Eta pantxike, zier da txikikoa, eurok etxin harrapositxuen Emilia moduen eta nahiko ondo kontetan dago. Gu grabazio baduko, baina herri txikik imanien programie San Miguelen grabo iman eta irudi oso ona die eta hobeto entzuten da guri baino eta peningotzuet. Zenbat urte? Berrota, laro eta amairu ingutxu eta agostuen. Laro eta amairu urte? Agostuen. Eta, Pakita, gerratia hon zanian zenbat urte zen euskan? Pues amaika, orduen txein, ja? Amaika. Eta, hemen egon zan frontiero, hemen egon zan, ez da? Hemen txon zan. Zazpila betien, hemen txon zan. Zazpila betien. Akorratzen zera nundi zatozen frankistak eta nundi zatozen orduan? Askarate eta igen ikustetzen, hane zu ikusten duen. Askarate, eta gero hemen? Garate mendi. Garate mendi zauden frankistak. Bai, hortxe. Onut zatozen. Eta milizien uego gorroxoako zerak, amitzi zeuden. Hemen gainean, hor ziar da mendin. Eta zeuek erdien? Erdizingu. Baserrizia erdixen? Erdixen. Tiruen gainean. Bai? Benetan ez da izute. Tirua hemen? Tirua, gerria. Pakita, da tiroteo esan bitxartien zeuek baserri barruan? Bai, barruan. Tiro horik eta hor sartu zen oso ze? Balien zati entzuten. Balien zatia, zena? Balien entzuten zen, beste egizerrez. Zukaldeko bentana sartu eta armaizun sartu zen. Zukalde bentanatik sartu zen? Tiro bat? Bai, eta tio zagun orduen, tio. Zure tio? Ezaban jo, jangoikoek ezabelako nahi, ezaban jo. Zukaldetik, bentanatik lehiotik sartu zen bariak, tio iaia josaba? Bai, hauza, da. Hori pasau zanean, zein zenuen? Kortan. Kortara jun? Bai, kortan. Hane, seguru osuntetelako oro? Bai, ez da izu horma hundi bi. Bai, horma hundi segazia? Bi horma hundi, jarege bali epasatzie, milaguru zen. Da horban, seguru gotearren, kortara. Fungo era kortara eta esango jasun? Bai, hombre. Orduan, zenbat zaundeten zuek familizen orduan, zeintzu zineten? Aitxa eta tio. Aitxa eta tio? Amama. Amama? Da geu lauan nahi arrebak. Lauan nahi arrebak. Hemen zenbat egunien non zineten? Osake, 3 egun. 3 egun hemen? Hementxe. Hortxe bentanatik egin, honoxe gane egun atzera. Hementxe. Hementxe? Ola bota azpexen, burduzean kajak, zimorretan ibiltzatzen kajak, bota lurrien, eta hementxe, zilak, ero mankilu erosepinetxe, hementxe ginen, 3 egunien. Eta jan eta zeitxe zen duen? Lurrien, egin zua, eta antxe sartainan erre. Bai. Eta gero jan? Errezau eta aixe jan da. Errezau? Amama, haure zen gabaz isilduko zen, baina egun guztien izan isiltzen, errezau umiak hien bihuta. Amamak hori izatzen? Beti. Amamak umiak errezau euntxil bihuta. Beste izan behar baizen errek, errezau hien bihuntxeta. Da, Pakita, zeu hori onduak horretzen zera ondiokan? Ikusi, akordauz, ikusi izin dut. Zeure buru hemen ikusten duzu orduko? Bai. Haure zan, negargarrizia. Eta 11 urtekin da hori ondiok akordatzen ondo, Nik zeu euntxe ikusten zaitxut, ikusi izin du, baina ikusi izin. Pakita, orduan hemen 3 egun zineten? Da gero ze pasau zen, etorri ziren soldaduak? Sartu zenien, sartu ginen gu, Ona sartu ziren soldauak? Hame soldau sartu zen, zinurru zeltxe danien, txe barru nuzango. Frankistak? Bai, nizteiz, berreunio, egun da berrota marro nizteiz. Hemen? Bai. Osea, frankistak hor beti gora torri ziren, da ja, ona jauzen da eurok hartu ziren. Da amentxe gehatu? Amentxe kieto. Amentxe kieto? Kieto. Soldaduak, zenba denporan? Zein zazpilete, Eta hor frankistak egon ziren denpora hortan, goguan badaukazu zoze bereziri pasauzen iko? Bai, hortxe 5 metrora, gero aurrien izaben miliziano bat, edilute zauena. Frankisten miliziano bat hilzeben? Zeuen aurrien? Bai, gero aurrien, gero begizien biztan. Ez namen txostien? Hortxe txostien bertan, hilzaben. Erakutzuko esun honetan? Bai, erakutzuko zut.
Hemen izan zen, Pakita? Bai, hementxe. Zela izan zen, ze pasau zen? Sartu ziren, hortikan, eta hemen zaun aurra eriutea june zela. Milizia bat eriuta hemen? Eriuta, hemen gazte esan egin jogen. Bai. Esan ziren, zeuekin egin gote, osatzen izan egin, zanietzen izan egin, zeuekin egin gote. Bando saldatu zala, no? Berdin egin gozala. Frankisteri izan zion... Bai, berak lutxako zala. Bizizia libratzeko? Bizizia libratzierren, eurek egin gozabela. Bai. Nada, da la vuelta. Da la vuelta? Da la vuelta, kapitanak. Bertan itza bai. Osa, hementxe vuelta mateko zan zion, hementxe? Hementxe, da la vuelta. Hementxe hauzi zen. Zeuk ikusten den hori? Ba, boste bentanatik. Amaika urtegin? Itzela. Ez da berbarik. Horri usteko berbarik ez da. Pakita, eta gero hemen hildakoak eta gorputzak eta enterrauta, zein egin zituen? Ba, esan guzuk, gurien aitzata tio, beste gizonezko izagun da, aldameneko egere, bai? Eta zelan... Da gure tio biltzen zen berak, kortatxurrakin gati hau errepetan, da tatarrazien erute zituela zuluetara. Osa, kortatxurra atxurrakin hartu? Hartu eta da zulura erute zituela. Pakita hori hementxe ziarda mendixen izan zen, ezta? Bai, hortxe. Hemen enterrauta dauz gorputzak, ondiok inok ez dakinan nunda. Bai, geixe da hor. Hor geixe da. Pakita, hainbeste urte pasotu ero horretan nagon dugu? Ikusi itzen du, baina, nik ikusi itzen du. Ikusi itzen duzu ondioka? Bai, ikusi itzen. Eta hori pasau jaku behin baino, testigantza baten baino geixatan, ez? Esaldi asko dugu zolan, egunetako tristorie edo kriston detaileekin beste andra baten kontauzkun beran, nebia identifiketa irunera arte joan biharri zeban, reketik inoen, baina irunera ekarri ben eta bueltan bidien Mario izan eta deban esnatu zan. Zan edo, bizipen batzu nahitxe gazteizen edo ume edo gazteizen horregatzen dienak eta derri horrezko dukunek urrengo generazioek honi buelta moti, ez? Bueno, beste milizian, gudari bat, Jose Maria Otxoa de Txintxetru, Bilbotarra, Begoñako, Begoñako batzok izen voluntarixo afiliatu zan, edo apuntu zan, eta lehengo, hemendik igezi indekuek eta bizkaitxik etorretzeko lehengo gudarixek bat egin ben, zonalde honetan, egun honetan, ez? 3 eguneko borroka horretan, movimentu ondixo egon zen. Otxoa de Txintxetru zen hortaiko bat, Arana Goiri, lagundu, konfunditzen manaz, Arana Goiri batalioiko abertzaleko kide izan eta Zubiaur konpaini xakue. Zubiaur uste osala, azpetxiko komandantzi xako edo Gipuzkoan hildeko gudari bat eta haren omen izipinotzen lehenengoteko batalioi horrei izena. Bera kontetan dau zelan Begoñan apuntau eta Bilbotik etorri ziren desfilin urten eta markinera autobusetan, Ibar eta markinera autobusetan eta igomen ziardamendi honetara, ez? Bai Pantxikek eta Emili paitzetzen daben tontor honetara. Ez ban oso ondo ahoskatzen urte asko guzelako, baina nik pentsatutu ulertuko dela. A ber, txoin, ez da ginduna bilen. Salimos de Bilbao, estuvimos en el patronato yo creo a las 6 o 7 de la tarde. Duraría 1 hora. Saldríamos de Bilbao a las 8. Y ahí iban con los autobuses entonces, no sé, igual 1 hora o un par de horas. En Eibar estuvimos tiempo. Pasamos a Marquina. Y en Marquina, en la campa preciosa, estuvimos tiempo. Estábamos todos aplanados. La procesión iría por dentro. Yo no he sentido miedo en ningún momento, porque si sigo miedo, huyo. El instinto de conservación de uno pues sería huir. Ahora viene lo trágico. Al subir al monte
nos recibían ya a tiros. Nadie nos dijo dónde estaba el enemigo, pero por donde te sirvan, sabes de dónde vienen. A la que da cada, esa no lo sientes. No lo sientes de oído. Llegamos allá. Empezaron a tirar los tiros. Todos al suelo. Nos pusimos en el suelo, todos así, de cara a donde venía, y abajo estaba la carretera que bajaba del Alto al Goibar. Ahora voy a contar lo más íntimo. El primero que cayó fue en Sortieta. En Sortieta, estaba arriba, había también, estaba ahí Veraza, 44 años, con toda la dentadura de oro, porque había venido de Cuba. Tenía toda la dentadura. Ese es el detalle también que os digo, la dentadura de oro. Los militares y falangistas a los muertos jamás creo que los darían con esto como en el Gelocoleta, a ver si tenían oro. Los moros sí. Vamos así. Ese cayó el primero. Luego, no sé quién caería el segundo. Pero lo que sí recuerdo es, me perdonáis aquí, que ya personalmente lo que me ocurrió y las palabras que pronuncié. A recocha, estábamos pegando así, codo con codo, y me dijo, José Mari, vete un poco más allá. Al de unos minutos o segundos, no sé, le pegó esto en la cabeza, le salió a borbotones la masa encefálica, me hundió a mí la mano izquierda, porque estábamos pegando, y aquí duró entre esto días, qué asco, ¿no? Días la masa encefálica. Al de un tiempo, segundos o minutos, me pegaron a mí un tiro. Entró por el hombro y salió por a la espalda al lado de la columna. Y los que estaban atrás, la Razábal, el Arreaga y Arruti, dijeron después que yo había dicho cuando me pegaron la primera, que dije, viva la Virgen de Begoña y gora Euskadi Eskatuta. Y me incorporé. Entonces me pegaron otra en el muslo derecho. Caí. Y los que estaban detrás me dijo, José Mari, si puedes andar, tira para atrás, sal para atrás y baja. Y yo me levanté en el calor ese, te levantas y haces lo que sea. Bajé, pero bajando había un lugar donde dominaban ellos la bajada nuestra al lado de caseríos de estos. Y me di cuenta, porque al bajar andando, delante de mí, una ametralladora pegó en el suelo y levantó. En el mes de septiembre, pues hierba seca, y dije, José Mari, si llegas a dar un paso antes. Bueno, de allí salí a la carretera y a la derecha estaban una escuela de barriada, en el alto una escolita había. Y digo escolita porque yo llegué allá, había dos chicos y me sentaron en la mesa, una mesita pequeña,
de la escuela. No tenían nada para beber. Yo les pedí agua, no hay. Pero yo vi que había una o dos cajas de Gonzalo de Díaz, el coñac. Me abrieron una botella, me pusieron así, agua, con 16 años, me bebí y quedó, no sé si más o menos de la mitad de coñac. A ti te llevan de la CNT. ¿No eran de la CNT? Sí, los de la CNT. Bueno, horre, urkaregi gainien euen CNT-ko gauzan eta sorospen postu edo. Bera, Jose Mari ustot gero Bizkai buru batzarreko kidea izen zala, bai? Eta, bueno, hori beran pasartie, gudari moduen. Lehengo egun horretako, bi egun horretako goraberak eta borrokalde eta hildeko taz gai, bueno, 26-en, miliak esan den moduen, Carlos de Borbón de Orleans, hil ben Morkaiko gainien. Eta Morkaiko gainien zer da, oin? Fiketa mazare, kriston korutzie, baina kristona, Handa, zein zan Borbón de Orleans, eskapau ban Espainiako erregian, tio pentsetot. Bueno, horrek edo erakusten dago bai, gero zelan urrengo urtietan, zelan erabili berrelatu eta, euron historixie hausokuek biharrin ipinitxe gurutza erraldoi hori zertzeko. Eta hor daun argazkixe, borobil baten sartu Borbón de Orleans hori da, Algoibarko kruzien, ez dakiz zelan dauken izena areketxiek, beti gora, ukareire beti gora azten zarenien, atzin ikusten die elixi eta frontoian atzeko hormie. Bueno, hoxe, handak urutzie, da betxu zeinen omenestan. Bueno, mapa hau pixkat zikine da, esan edote oso kargaute da, baina Elgoibartik eta Urkai gaineko bidie pixkate egun horretakue marketan dau. Ikusten mozue kalamua hor goizen hori izango litzake puntuik altuena eta hori hartzeko edo hortik eta Urkarei hartzeko borrokak izango zein egun horretakuek. Hemen gorriz ikustu zuen zirkuito antzeko hori da pixkat Zierdamendi eta inguru horretako borrukie, eta azkenengo ikusten den marra urdino hori izango litzateke frontie finkatute gatu zana, ez? Hortxe egonkortu zan, Bizkaiko mugan egonkortu zan, gero urrixan lautik aurrera. Zaila eta buruko borruki egun horretan da, ixe Urkareiko gainera ailegetan dauela da, izetan da bilau, hortxe, kieto. Pare bideo, gero ez da ongo hainbeste bideo, gero gitxia. Luze gabiz? Bai, no zan bizu behu, esan, Bale, ordune harin dengo pixkat. Zela eta buru Urkareira ailegetan da, beste borrokoa eremu bat izen zan, egun horretan egon zena, eta gero urrixan lauen, errazora isodomekan, finkatu zan frenti, eta hor ikustu zuez fasistak euron blindauekin, Urkai gainera ailegotez. Hau izango litzake pixkat, behin borroka honek eta gero, zelan gatzen den frentiek geldik, egonkortute lerrue, urdinez izango zen pixka fasistena, ikustu zuen Elgoibartik Kalamuara, Hortizela eta buru eta pixka kostaldera arte, ondarrura arte. Gorrixe izango litzake milizia nuena, pixka Maltzatik eta hortik, Maxerutz, Etxebarri hor ikusten da, Karregi, eta gero eten modukoa da berritxun, baina Lekeitxoko zatixio da izango zen, anatzen ikusten da. Eta gero, ilun hau ikusten da, bigarren defentsa lerro bat eraiki ben, eta hasi Urkotik eta Milioira arte, berritxura arte, hainbeste ametrailadore abisa eta gauza eraiki zituen, bai. Orduen, hemendik Aruzkun zien eta Azpeitiko komandantzi izan ibiltzeko bitxo horrete Bizkaia Urruzola, Barinan hilben, Maxen, eta Barinan enterrauzta. Beraz batera egun bardinien izan Timoteo Arrastoa zena, horren barrerik izan dut topau komandantzi izan, hemengo komandantzi izan, baina bai badaz argazki famoso batzuk edo ezagun batzuk, eta die bi gudari honen mendigoizale batzako, abertzale
bigudari abertzale honen enterroko argazkixek. Hau barina da, barinara juten gozue, antzeko topoko zue, eskumeko argazkixen ikusten den etxe hori ez da, baina beste hau bai kanpantorreko barrena da, eta hone die pixkate enterroko argazkixek ezautzen gendu zen, eta zein gendun zenidik topau eta omendalditxo batein euron urte aurrenien. Donostiarra zan altzako esan bata eta bestie Tolosarra. Beste bloke baten, hemen jazta hainbeste bideo, desobeirek eta belan duoguz eta bakarrik ingotena da orkestu zeintzuk izen dien edo ze paso dan, ez? Hau, Belgoi barren ingen du, lehen esan duten kainonazo hori, horren botaben inguru horretan, bertako baserriko horrik uste zuen lehenengo argazkixen, seguru eukixen arbola horren barrenien euela miliziano hori, baina esan agertu, uste zu horra arantzaikoek eta prosperzinoi egin, baina ezin izan zen lokalizau. Antzeko gauza pasau zen, kasu honetan, Eibarko bi zibilek Eibartik eskapau eta Etxebarriko Baltzola goikuen, errefuxiatu, gaixotu eta hil eta hortuen enterrau zituen, baina larroza baten onduen, baina hortuko eskina horretan be ezien agertu. Munitxibarren be bai, behingola energizentruen inguruen Barakaldoko miliziano bat enterrauteuen eta horbe lokalizazio hie lekue jakinarren, ezin izen zen lokalizau. Eta Munitxibarren be bai, aurten egindeko prospezio baten, Munitxibar bombarda ondoren fosa komun bateuen Kamino Zarran alkantarilan topauen duen, asko kostata horra agertzen da, baina gorpurik ez den agertu. Zihar da mendixen bai, oina haitxetu dien testigantzak haitxetu daben leku horretan bai, 3 edo 4 fosa diferente izan, baina bakarrien lokalizau gendu zen 2012en prospezioen ondoren, sumazio izan eta omenaldiz ez da. Suertez, azur horrek ADN muestra eta lizen zan, eta lautik 2 identifikau ziren, ez? Hau arantzadin txosteneko zati batzu die, bigarrena Sabino Atutxa Olabarri, eta hirugarrena Eusebio Gabeka Gibelondo. Ikustu zue, sumazioen beste gauza batzuk agertzen diela arkatzan minak eta botoiek eta gauzak ez. Honezien bi gudari horrek, Sabino Atutxa Olabarria, Itxaso Atutxan tio, pentsetot, eta Eusebio Gabeka Gibelondo, bisek EAJ-ko afiliagoek. Hau zihar da mendin, 2012en, 2015en Etxebarrin zelaita buru horretan, berriro testigantzen ari horri segidute, asko kostata be bai, prospezio izan eta lokalizau ziren 3 gorpu. Bideo bat espliketan da, txain. Ia ba. Nafarroko Afna 36 elkartea bezalaxe Arantzadi eta lekuan bertako elkarteak ari dira etengabe lanean urte askoan ahaztuak izan direnen alde eta ez Nafarroan bakarrik. Gipuzkoa eta Bizkaia arteko mugara joango gara orain Zelai eta Buru izeneko paraje batera. Eta hantxe da indusketa lanetan Patxi Ibarzabal. Kaixo Patxi, egunon? Egunon. Zer moduz? Oso ondo, oso pozik. Bai, odian ari zinen lanean eta aterarazi egin zaitugu deitu dizugunean. Bai, hori da. Bueno, hasiera bada ordu bete inguru pixkate gorpuzkinek lokalizatzeko biherretan eta momentu baten urten egin dut. Ze lanetan ari zineten, zehatz esan da? Bueno, zehatz esateko, azurrek lokalizetan. Ze oso egoera txarrien daz eta, lurre paleta txikisekin eta brotxakin, pixka bat geldik kentzen. Ezurrek biztatzen. Bai, hortxe bertan martxo hasieran egintzen duten lehendabiziko desobiratzea. Bai, hori da. Bai, hobi hau edo fosa hau trintxera bat da,
trintxera baten eguezan lurperatute 3 gudari, eta zigen duzen obitik ateratzeko biharrak martxoaren 5, baina, claro, eske hueldi oso txarra, oso txarra hainban, eta oso gatsa izen zen, eta bat gorpuzkin bat ata gendun, eta, bueno, atzeratu inzien biharrak, ezin zan biharrekin. Gaur baldak izu ez zehat noren bila ari zareten? Zearen bila? Ez, zein diren lurperatuta daudenak? Zoritxarrez desagertu zatemondakuek izeneik ez. Ez daukegu ondino batzuetan agertzen die identifikazio txapak edo hori, baina zoritxarrez ez da zer agertzen. Eta horrek emotozku zer pentsau bez, pentsau zemat familia zango dien Euskal Herri zen, Euronetxien zenide bat desagertute dagoela, ezta? Eta gutzako identifikazioa oso importantia da, asko postuko ginake, 3 gorpu hauek izen nortu din jakin, eta euren familizia honen barri emon, eta Euronetxietara buelta hau alizetiaz, baina moten da benez, gatsa izango da, identifikazioa txapaik ez da gertu momentuz behintzat, eta gero ADN probak eitzeko gorpuzkinek nahiko ez da, orduen, ikusi biko da, gaur ze agertzen dan, gero frantzadikoek eta, Pako Etxebarrian taldiek laboratorioko biharra eta eitzen da benin, itxain biko da zelako maitzek urtetan da ben, baina gu benetan postuko gineke lortuko du eta 3 gorpu hauek Euronetxera bueltan erungo gabenko ez. Beren nortasun zehatzak jakiterik ez palego ere, dakiguna da zein izan zen haien patua, hil egin zituzten eta horre lurreman. Dena dela, Espainiako gerran gertatu zen hori, eta testu inguru historikoa eta egun haietan gutxi gora bera gauzak nola izan ziren jakin da, hipotesiren bat izango duzue. Ez nortziren, baina nola gertatu zena. Bai, bezko hartzen dukuz bi hipotesi, ez? Kokatzen dugu, Lubakiago trintxera kokatzen dugu, 26ko irailen azkenengo borrokaldizetan, baina trintxera hau gudari eta milizianuen resistentzia gune izen zen, altxamenduen momenak okupau ben, eta hau trintxera hau ez ben erabili, 27ko apirilean 3 gudari hauek lurperatzeko baino. Uste dugu, 27ko apirilean Bizkaixan kontrako, martxuan 31 Bizkaixan kontrako ofensibia hasi benien fasistek, horri aurre itxeko atake diferentziek egon ziren inguru honetan, eta apirilean, 27ko apirilean 2. zen egindeko atake horretako gudarizek izeleik ezela. Orduen, izeleike borrukaldi horretako baten hil eta hemen enterretie, edo beste hipotesi bada harrapau eta bertan fusilau zitzu ezela. Baina, hori dokumentazio biharraz eta geldik argitzu aldugun. Bai, lehen esan digu Pello Ibañezek Nafarroako desagertu eta fusilatuen elkartekoak bere aitona Iberon lurperatu zuten, eta Iberon bertan 25 gorpu egon daitezkela, oraindik ere ateratzeko. Zuek baldauzkatzue halako hobi gehiago identifikatuta eta iristen ez? Bai. Asuntua da, claro, hau bezala, zelai eta burun, hobi bat egon guk bagin gizien, baina, claro, zelai eta buru da menditxo bat. Eta hobi batek, kasu honetan, hobi honek 24 metroko trintxera bat da, baina 24 metro hori akota hueskero metro konkreto batzutan kokatzen da. Orduen, klaro, hori, lehen esan dutuetan, testigantza bidez eta dokumentazio bidez, aldanik eta zehatzen informazio zehatzen atopau da, geratzen dien fosak lokalizetako. Nik uste dut batzuk ezagun ediela, baina ikusitxe frankismoko krimenekin urtetan da bendatuek, desagertun kopuru eta indaunizio, fosa asko ongo dio nino zabaltzeko. Eta testigantza biltzen jarraitze alduzu, Bai. Oingo azkenengo boladan buru belarri gabiz honegaz, baina gutzako
oso importantia testigantza jasotzie, ze 80 urte pasau die, memoriziek sustrai oso sakona daukez, baina, claro, umiek zienak ja gaur egun jende nagusize da, eta aprobetxa dundidi urte honek, ahalik eta testigantza gaixen eta informazio gaixen jasoteko, gero beste modu bateko biherra egiteko, josa lokalizau edo beste kontu batzuetarako. Ez dizu nahi denbora ikeragarrik endu, ze pentsatzen dut horren berri eman dizueten retola zatarrekin eta egon nahiko duzula. Dena dela lehen omenaldi bat aipatu diguzu, zer egin asmo duzu, No, pixkate, nahiago, omenalditxo bat, rekonozimendu bat bai hiru borrokalari hauei eta gainontzeko da, inguru honetan eundaka gudari eta miliziano etorri ziren altzamendu freneta eta hemen moduen beste inguru danetan, eta frentiek 7 hilabete egonkor mantendu zen, orduan pixkat naheto rekonozimendu horiein, omenaldi horiein, eta bai honei eta batez desagertu eta altzamenduan ondorioz biktima izan zen. Patxi Bartzabal, behon daizuela, egiten duzuen lanagatik, eta erraza izan dadila, gaurkoa. Eskerrik asko. Luis Ortiz de Alfagun zan beste suma horretan, beran burkidei omenaldi zeitzen. Hiru gorponetatik zain txostena marketan dauz ze zur lokalizau ziren, baitxe ze objetu agertu ziren trintxero horretan desobiraketan. ADN emaitzik ez bain lortu, beraz, hiru horrek identifikatu barik daz, baina Elgoibarko kolumbari zuen enterrau ziren. Enterramentu horretarako, erabaki bat hartu gendun eta izen zen, hiru hildeko, hiru ordezkaritza mota enterrauko zitzuela gudari horrek. Lekuko egoto estigantza eurok, Google Kartiek eta Etxebarriko udaleko ordezkarizek. Eta bakarrik erakutsi ingo itxu, ebaitxe beste estilo bateko ze gai landu guzen ez da. Etxebarrire edo Muntxibarrera jute mazarie, memorial leku moduko batzuk plaka eta informazio panel batzuk ikusko zuez, eta primizian gaur orkesten dugu hemen, markinen urrixen ipiniko guzen, lurrien ipiniko guzen beste plaka batzuk, ez? Egoera konkretu batzuk, leku konkretu batzuk pasau zielako, egunero gabizen lekuen eta pixka transmisioa biherra hori egin naixen, bai? Gero, bai, honako dantzerako hitzaldi batzuk emon izen duguz, urriko akarri gixarreko borrokaldi sendo bat egon zan, luze hilik ez, bi hitzaldi hilik ez horren inguruen, horra agertzen da mediko bat hil zan, eta hori Azpeitxiko komandantziako kide izan, nahitxe Tolosarra izen. Eta gero beste borrokaldi fuerte bat egon zan, Kalamoan, San Esteban egunien, eta hor daukogun dokumentazioen bebai agertzen da, Leandro Plazaola, Azpeitxiarra dela dino registruen, hil zala, ez da, San Andres batalloi abertzalekue. Gero bebai, hemen dugu zuen liburu argitaratu barri dugu, Muntxibarren kontra Gernikako bombardatu ben egun bardinien, baina goxien egindeko aire irazoen inguruen, horrek zingoltzek ezolan borrokaldi gogorren etaikuek, eta gero, beste landuteko gai batzuk bai, ez da. Lehenengo bizika itxetu guz, erorien aranen nobiratutako zenidiei be, bizka nahi gendun gai hori jorratu ikutu, ondaz batzuk, ez dakit lagundu edo gaixi atara edo azken baten mausoleo fascista hori usteko ez dakit jentie animau eta gonbidatu eta tramitik zelan laguntzi izan gure asmue, familia batzuk animau die eta eskari horrek egin dedaz eta beste batzuk bidien ez, edo egin barik ikusiko gu, zebazetan dan, horrekin bebai. Gero, baitxe udalekin batera, egindeko omenaldizek bai Markinen eta bai Muntxibarren, Markinen aspaldi,
junta defensan edo zinegotzi zen eta errepresaliatu zitzuenei, eta Etxebarren bebai hil zituen herritxarrak. Eta gero pixkat bebai, Etxebarren ingendun igez, Mauthasenen egon zan herritxar bati omenaldixe, bai? Nahiko gai zezagun esan, oso jende gitxikek isen, eta nahi gendun azaleratu, ez? Bueno, beste hain badaz hemen, asko, emoten da benak aukerie, Legotioko itxarkundiako, Legotioz da gure, ez dakit, esku hartze eremu edo, baina eskatu izkoen mesedez laguntzeko hemen, eta arantzada eta gogorakin eta batez be horri hildeko gudari batzuk itxarkundiakoek fosa komun baten enterrau zituen, gero gudari honek euro kata zituen, Lorenzo Izagirre Mendizabal azpeitxin bizizala pentsetot, eta Felipe Lizaso Eizmendi euron kidiek kata zituen 77 eta Legutioko kanposantuko nitxo baten da kaja baten, eurokein ben euronerara esuma zinue, eskatu inen duen gogoran kutsa hori irekita aztertzeko eta erantzun izen zan ezetza. Kanposantuek ez direla zabalduko. Arriskero, kanposantuetan egin da biharra, orduan bauku esperantzigun ematen kutsa hori aztertu eta berraldana denerik oso zer. Bueno, hemen beste gai batzuk, topoko zuzenak webgunien, eta honekin, listo, sakondu nahi bozue, eskatu informazioe, hor dauke euskeitxe, eta hori gure webguni esatzen mozue, Mario Torri da gure merchandising arduraduna, hor dago kabizita batzuk eta liburu nahi bozue eskuratu, eta beste barik, luzetu gana esparkatu, baina eskerrik asko benetan, inbite eta arren, eta etortze arren, hau edan hau entzutera. Bueno, ya esker gutxi, oso interesgarri izan da, baina eta pilo bat dituzue, berrunta zenbat dut, bueno, berandu iritsi, hasi pixka berandu eta... Dena den, webgune horretan daude, elkarrezak suposatzen dut, daudela... Bai, hori da, webgune honetan, hor lotura daude, eta hor, bueno, YouTubeko kanalien, eta aukezu ez gauza asko, nahi beste. Hemen aurkeztutako gauza asko, hor dauz irakorgai artikulutan, edo bideotan, edo ez formatu askotan. Guretzako ikerlariok halako gauzak altxorra dira, ez? Jarraitzeko lan egiten, ez bakarri dokumentazio historikoa edo beste historialariek egiten dutena, baizik eta baita halako esfortzua, halako proiektuak, ez? Eta hori, eskerra eman, besterik ez dakit norbaitik nahi du zerbait komentatu edo, bestela, txiko dugu, men. Bai. Erretza, Bai, epatu dut ez dela, desagertuak, nire desagertu ez izan, bat dagoen jakiterik, artxibota edo baita jakiterik, gerra nintziren guztien zerrendaren jakiteko nun dauden, ez da bati badakigu norbait gure txekoa edo, dala badakigu, ez dakigu nun dagoen gorputz hori. Artxibo historikoetan, pasoa da inun, gerra guztien zerrendaren bat. Ezagun hildala bat tegoeko frentean. Bai. Zuntzun esperientzia. Gara hortan, eta badakigu hiltzala eta zer datzata, baina ez dakigu gorputz horregin zer gertatu den. Metodologio zer egin deno, zer motu dagoen ikusteko, zer asko dagoen. Gu holan gabiz eta lehen esan dutena erorien aranerako mendagasunen osaba papertxo baten agertzen zen Horta de San Juan, eta ingendu nahi zen Horta de San Juaneko registroa deitxu, ziurtatu handauela registro horretan erregistraute eta oporretan bertara joan. Eta hortik lortu dugu jakitxie ze pasau zen pertsona horregaz, ez da. Baukuz beste batzuk, Teruelen, Piko de no seke, registraute da, edo nire zenide dan bat, Extremeduran, Cañameron, zelan zanau, La Quinta del Biberón, edo Franco Kerunde, eta ez dugu lokalizetan, ez dakigu ze pasau dan beraz, ez da, pintzen daue Cañameron hilde daula. Orduen, nik ez dut uste dauenik lista orokor bat, baina baien lehike pertsona horren ibilbidea segidu eta aldanik eta gertuen alde gau, ez? Kontrastau artxibo diferentik eta dokumentazioie. Ez da?
Badaude lista ofizialak eta daude garai hartako listak badaude, baina ez daude danak. Ez daude dara. Zergatik ez dakigulako, ez ekietelako seguraski non hil zen pertsona bat edo zer gertatu den. Eta batzutan gertatzen dara bai. Batzutan dokumentazio ez dago, baina igual testigatzaren baten agertzen da. Gero juten zea hemen gertatu zen, adibidez Urrestian Kanpu Santuan, suposatzen zuen fusilatu zituztela 4 pertsona, bizkaitar gudari bat, bizkaitarra, Donostiko dentista bat, emonea etorri zala eta dokumentazio ez dago, baina testigantza desente daude, garai hartako testigantza gainean, eta hor jun ginen talde bat eta ez zegoen ezer. Ez zeuden gorpurik. Non daude gorpuak? Ez dakigu. Dokumentazio ez dago. Zementerioen hierrien dokumentazioan ez da agertzen. Eta gero gainean, urte pasata, porque hori izan zen 2014an usteet, oain dela 3-4 urte, Donostiko ikerketa egiten, agertu zen bat bizi zana. Egon zen, eskapatu egin zen, Amerikara jun zen, eta bueltatu zen, eta izen aldatu zuen. Halako gauza gertatzen dira, bai, gerra baten, gauza kasuistika asko daude. Gero beste gogatzen da Leioan adibidez, porque Gaubeka Leioakoa da, eta gaina bere, familia hor dago eta dokumentatuta dago. Dago beste hilerrian, Leioako hilerrian agertzen dira, 2 asturianos. Ez daki fulanito, menganito, ez daki zer. Herriko jende agertzen dira bere izena bizenarekin, baina gero 2 asturianos. Hori zinezkoa da jakin zein dien. Eta daude artxiboak ez daude leku batean daude, behar Espainia osoan eta ez da leku bat. Artxiboak dauki, hobeto hain mozu, registro zibilek, registro zibilak epaitegietan, Elizako artxiboak, ez da de defunción, ez da, nola da, militarrak, ez dakit. Asunta da gaur egun, saiatzen dana da, badana bateatzea. Horregatarako dago gora, edo dago beste instituzioak, ez? Hemen daude datuak, zu aurkitu dituzu, eta dana batzea, ez? Baina halako arazoak daude, eta jarraituko dute, adibidez Donostin, dago frankistaren, nola da? Mausoleo frankista bat, eta hor egon gara ikertzen eta batean deskubritu genuen hor zeudela ere bai milizianoak enterratuak. Zergaiti daude milizianoak sartu eta enterradorea ez daukalako lekurik, eta esan zuen, hauek, honea, batzuk erregistratuta daude, beste batzuk ez dakigu zein dien. Halako gauza, eta gero, ez dakit, frontein bada, eta segun ze borrokaldi da, igual golpera baldin bat, ez dakiz matildako, igual ezin dira registrau edo oinetu harrikate bai, Bilboko Basurtoko ospitaleko entrada y salida horretan bai, asko daukazuz X batekin, ez dakiz ez zein dan. Ez di heldekuek, di entrada y salidas, baina ez dauke daturik zein dien pertsona horrek, edo zela eta burun agertutako 3 gudari honek. Ez dakigu zeintzu dien. Eta okerrena bukatzeko da, urte asko pasa diala. Eta orain gutxi arte ez dugu ezer egin. Hau hasi da mugitzen orain dela 10 urte, 20 urte, baina gero jende hil da, senideak hil dira. Eta normalean, gudari eta miliziano, 18-19 urteko milizianoa ez zeukaten seme alabarik, ez zeukaten familiari, izan bere ama, bere aita, baina hori jadana, 50 urte pasata, ez daude, orduan ez dago inorri reklamatzen pertsona hori edo oroitzeko, ez? Dala, baten bila basabeiz, segi. Baitu eipe barik, hartu telefonue eta deitzu, kendu bilurrek, lotzak, eta deitzu, oie, zoi tal, Nikola nahi dut, eta osatzu lortu guz. Udaletxera, ni Cañamero. Hola, soy Pachi, buscan familiaridad, ya te lo miro, vale, ya está.
ez duzu eta ez bozu lortzen, ez duzu lortzen, baina intensin hori bakuzu, segi. Eta bestean, albo lagunduko zu. Bai. Ni batzuk, guk batzuk lortu guz, beste batzuk ez. Ez dakit lortuko gu, nola ez, baina segiduko. Ondino nazkun oporretan kainaberora. Kaizera bai, ez dakit, claro, leko asko daz. Bizitatzeko. Vale, bueno, ni segidu nik beste lau egunea, así que... Zuek esan. Bai. Ematen du relatoa, ez? Pesada, fascistak eta antifascistak, eta gero matize batzuk badoz eta nik bi ekartu nahi ditut. Segarren diren inguruan, antifasisten artean ere errelatotxu bat egin da pizka bat negarri izan dana, porque nolagai kontatu nahi izan da, ez? Etortzen ziren milizianoak desbandadan, retiradan, eta Begoñako biak heldu ziren arte, hor frontea esan estabilizau eta eurek aurre egin ziren fasistei, ez? Esan nahi dut, batzuk errego indikatzen dute, ez? Milizianoen burruka, resistentzia eta beste batzuk, kasortan nazionalistek egin zuten esfortzu belikoa eta ematen du, orduko gauzak izan zirela, baina gaur egun handik horrek oihartzuna badauka, ez? Eta ia horren inguruan komentario bat egin nahi duzu. Baina baita ere, fascistak eta antifasistak, ez? Eta hau ez da argi eta horregatik galdetzen dizu. Fasisten artean, badaude batzuk, eta testigamantza batzuk jaso duzu ez Patxi, direnak euskal semeak, fascistak etortzen zirenean, eurek hartu, 15-16 urtetako mutilak, eta Terureko frontera ere eramaten zituztenak eurekin borrokatzera, fasismoaren alde, berbera sekitela, eta karne kainun moduan ere aurrera bat zituztenak. Eta horietako asko bebai, Erorien Aranera erunda, eta gaur egun, badaude familia batzuk, espektatibak dituztenak, Erorien Aranetik aterako diren gorpuzkin horiek berreskuratzeko, eta batzuk, antifasistak zirenak, ez? Relatu sendo batekin, baina pentsatzen dut beste familia batzuk, eurek, gaur egun, abertzaleak, fasistak eta direnak, baina euren txitxek, euren osaba itxitxek fasisten alde burrukatutakoak direnak, ez? Eta agian ez dut espero relato bat egitea, baina bai gitxienez gorpuzkin horiek berriro berreskuratzea. Eta nire galdera da, gorpuzkinak berreskuratzeaz gain errelato bat egin daiteke azken finean mutil horiek behartuta fasisten alde burrukatzera joan zirenak, pixka bat, ez? Balioan egiteko rekuperatzeko, ez daukat argi, eta mai gainean egiten. Nire ikusten historialariok egin behar duguna da, erramienta mai gainean jartzeko, ulertzeko zer gertatu den garai baten. Ze izan zen golpe militar bat, zeren kontra, zein borrokatu zuten, baina gero sartzen garenean izena bilatzen, ez da inbeste historialaren lana, gu gaude rekuperatzeko historia osoa, emateko erramientak, baina gero berreskuratzen ditugunean izenak, hor kasuistika mila daude. Berreskuratzea kasuistika ia guztiak edo alduen modun berreskuratzea historia ezberdinak noski baietz, zergatik ez. Eskubidea daukate familia jakiteko zer gertatzen bere familia eta, baita ere, zergatik ez. Baina nik uste bi planotan ezberdina daude, alde batetik eskubidea dukagu jakiteko zer gertatu den eta ez distorsionatzeko historia, golpe militar fascista egon zen eta hor gerra sortu zen eta zer gertatu zen eta gero diktadura bat sortu zen eta beste gauza bat da berreskuratzen baditugu izen guztiak herrietan, historiak ezberdinak daude eta kontatzea historia ezberdinak nik uste ez da hola arazorik, eta zure aitona baldin bazan fascista edo erreketea, ez da
ez dakit, beldurrik hori nik uste galdu behar degula, eta gainea, juten bage Argentinara eta beste leku batzuetara ze testigantza daude zeine diren diktadura borrokatu diktadura alde borrokatu zuten seme-alabei ze testigantza ematen dute, ze baloreak mostratzen dituzte, uste hori egin behar degula, Eta kasuistika, behitu, adibidez hemen azpeitin egin genunean ikerketa, gerra eta gerraosteko ikerketa, hor hemengo artxiboan, udal artxiboan agertzen dira erreketeak. Eta agertzen da izena bizenak eta beste zutabean voluntario. Voluntario. Azpimarratzen zuten zein ziren voluntarioak eta zeinek ez. Orduan, gu tratatzen dugunean informazio hori, kontatu behar dugu ere bai. Nola agertzen diren, behitu voluntarioa ziren, eta hau beste batzuk ez. Modu bilatu behar dugu forma kontatzeko gauza, gaude herrietan, izena bizena jartzen. Niko gogoratzen da beste herri baten, polemika bat sortu zen, agertzen zalako denbora guzin. Herriko fascista gora eta bera, eta fascista, karo, igual pixkan mina zan, nire aitona badaki fascista zala, ez da behar esatea 3-4 aldiz liburu baten. Orduan, halako sensibilidea nola tratatu gaia, begiratu behar dugu. Beste herri baten, fascistaren izenak tatxatu zituzten. Eta hori ezin da, hori ez. Orduan, karo, gauza bada, modu oreka bilatzea, mina ez egiteko, baina batez ere ezagutzeko historia, hori da helburua, eta beste gauza bada tatxatzea izenak. Hori ezin da egin, no? Orduan nik ez dakat oso argi daukat historia ezagutu behar degula, nik historialari bezala, ezagutu behar degula zer gertatu zen, golpe militar bat, fascista, ideologia fascista, inposatu zuten erregimen fascista bat, baina gero sartzen garenean izenakin, jakin behar dugu, gerra baten gauza asko gertatzen diala, eta nola gertatzen da, eta zagutzea errealitate guztiak. Komplejoa da. Baina, kontestoen pentsetan nengun ez, bakotxa ze kontestotan usan gerra hori eta lan konta behinke, zelan joan ziren eta nun gatu ziren, eta zelan erori naranti bato zelan etorri dieme konta behin gogu, ez? Eta, ez esatakon ez? Bai, hori, kontestu horren barruen, testigantzak adibidez eurok esatotzue. June izan edo erunein ben. Askotan, eta gero kontrastetan bozu pizkat informazioa, nire etxien adibidez, erunein ben. Eta beste batzuk, junein ziren, San Ignacio terziora, zamendi sartu zinen, terzio San Ignacio batein ben. Junein ziren, beste batzuk erunein zituen. Eta, kontestu ipen marketan dau pixkat, hori pasautekue. Ez dakit. Ero, Javi izan demena, oso bada, ez dakit, zure amoma zein zan, zer eman, zer zan, eta hori kontau zeinke, ni nire kasun be kontau nike, tradizionalistekin bat egin batzuk, bestiek kartzelan eta Iruñan konfinatu hon ziren, esan ez dut, hor dauzu kontestu bat, eta Nikola kontako neuke. Ez da ikusiko, Gero beste, baude intenzioak eta intenzioak. Orain goatzen, gurea falangista zen liburua dago, adibidez. Baina gero, nire impresioa da batzutan, interesa dagoela esateko, eske bitu, eske hau denetatik dago eta anai arteko gerra izan zen, eta ez dakit da tapatzeko benetan historia orokor hori. Ezagutu behar duguna, gu eta gure seme-alabak. Orduan, ni batzuten interes txar hori ikusten dut, ez? Hau da, mira, sartzen bega kasuistika guztietan, orduan, dara nulatzen da, eta ez dugu guztiko benetan erradiografia. Orduan, nik uste dut intentzio hori batzutan badagoela. Luis orduan? Bueno, mi esker, azte arte. Zuri.